D ariketa honetan ikusten dugu zenbakitzailean egin dezakegula faktorizazioa biderkagai komuna ateratzen. X da biderkagai komuna. Parentesi barruan, X keniru geratzen da. Behian ez dago biderkagai komunik ateratzeko, baina biderkadura nabarmen baten bidez egin daiteke faktorizazioa. X keniru bider X gehiru eginez. Orain, zenbakitzailea eta izendatzailea X kenirurekin zatituta geratzen da, horrela simplifikatuta. Galderan ikusten dugu zenbakitzailean ere dagoela akarratu kenbekarratu erako binomioa. Orduan, faktorizatu daiteke X gehi bi bider X kenbi moduan. Behian, ez dago biderkagai komunik, baina edukiko dugu era honetako biderkadura nabarmena. Hemen X jartzen badugu eta hemen bi, X karratu eta lau gaiak agertzen dira, eta hemen X eta bi ipinita lau X. Orduan, ipin daiteke batura baten karratu moduan, hau da, X gehi bi karratu. Zenbakitzailea eta izendatzailea X gehi berekin zatituta, geratzen da X kenbi zati X gehi bi. F ariketan goian ikusten duzu zelan biderkagai komuna atera like. Eta geratzen da X karratu gehi bi X gehi bat. Izendatzailean berriz, biderkagai komun ateratzen iru bider X gehi bat geratzen da. Momentuz ezin dugu esan simplifikatu, baina goian, bigarren biderkagai honetan ikusten dugu biderkadura nabarmenaren erantzuna. Hau da, hemen X jarrita, eta hemen bat, eta hemen X. Eta bat, ikustu da, parentesi horretan agertzen den adierazpen bardina. Orduan, adierazpen hori idatziko dugu A gehi B karratu moduan. Hau da, X gehi bat berbi. Orain bai ikusten dugu zelan goian dagoen X gehi bat horrekin zatitzen badugu, eta bekua ere bai, geratzen da X bider X gehi bat zati iru. Orain bukatuko dugu biderkadura egiten. X karratu gehi X zati iru.